Lura, gure etxea, denen etxea. Mendi oian eta zelaiez osatua. Planeta urdina, itxasoz eta ibaiez antzu betea. Gorpuz baten arabera da bizi. Hatsa hartuz eta hatsa emanez. Begiak liluratzen zaizkigu oinberze edertasunen aintzinean. Ikusirik, odeiak dantzan, iduzki eta ilargipean. Entzunez, mendien isiltasuna, oianen fir-fira eta itxasoaren marruma. Gure arbasoek bazakiten naturaren xumetasuna eta handitasuna. Bazakiten irakurtzen zeruko seinaletan. Erronka kaltsatzeko, indarra denen artean zuten partekatzen, auzolanetan. Izadiak izendatzeko, hitzak zituzten asmatu. Euskara, beraien haotik, gure haotaraino dirau bizirik. Kantuen bidez, bazakiten eien barneko goraberak agertzen. Itza itz, bakoitzari zor zaio errespetoa. Balore hoiek izan dira eta diraude baliatuak eskual ohiduretan. Erri bat da horrela hasitzen. Amalurran,
dira babesten urak, mendiak, giza baloreak eta giza eskubideak. Kultura eta jendetasuna dira naturaren sehaskak. Zoinbat eta jendetasun gehiago, hainbat eta hobeago ingurumenarako. Ez da, berze planetarik, gurea ordezkatzeko, bakarra dugu, ta izango. Mendietan, eta itxasabalean hartza horturik, irria izan dadila nagusi denen Espainetan.